Gaur egun bizietura osasuntsuak ditugula uste alduzu. Noizbait pentsatu alduzu gizarteak esartzen digun presio estetikoak zer nolako eragina duen gure osasun fisiko, sozial, mental eta emozionalean? Hau guztia, haur eta nerabeetan, baina baita helduetan ere duen eragina aztertuko dugu uda ikastaroan. Gai hauen inguruan landu eta hausnartu nahi baduzu, jakin ezazun, bertan lodifobia, sare sozialak, aniztasuna, onarpena eta gorputzaren ahalduntzea, baita dietarik gabeko elikadura intuitibo eta osasungarri bat ere landuko dugula. Elikadura osasungarriak eta ongizate integrala sustatzeko paradigma aldaketa bat nola egin hausnartuko dugu. Hortarako, bai Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleak, baina baita kanpoko adituak ere etorriko dira, Magda Piñeiro, Elikaskolako Garazile Zarraga, Kikes Naola edo Forasiko, eta baita Gabriela Uriarte ere izango da gurekin. Baldakizu zer den topagune ikastaroa? Topagune ikastaroa tailer parte hartzaile bat da. Ikasitakoa desikasiko dugu talde txikiek. Hau guztia interesatzen baldin bazaizu, etorri zaitez uztailak 7 eta 8 Miramar jauregira.